Metropoli Foraleko denboraldi berriko elkarrizketa politikoak fuerte, indartsu hasi nahi ditugu, eta horrexegatik gonbidatu dugu gurera gaur Maria Solana, Nafarroako gobernuko eledun berria. Zer moduz, Maria? Egunon. Elkarrizketa hau Twitterren iragarri dugu. Akaso agian behar bada pika, baten bat itzultzen ariko da, ea hortik zerbait atera dezakeen zure kontra? Seguru baietz, erantzun izan dut zuen deiari, erantzuna jarri diote eta hemen zegonen intzela tardietan argi izan dezaten non eta nola, espiatzen hasteko behar baldin badute, itzultzailea ere izanen dute gertu, seguru, eta hortxe, kontuan publikoki eta gerian dena. Bai, baina biztan da horrelako zerbait egin dutela navarra.com webgunean, izan ere, eledun izendatua izan, baina eledun bezala ahoa zabaldu aurretik, jada lehen kritikak eta dimisio eskaera jaso dituzu, hain zuzen ere navarra.comen argitaratu zutelako 2011ko urriaren 27ko txio bat. Horrek esan nahi du, ibili direla, horre ikusten dena, ez? Seguru baietz, luze ez ziren ibiliko, izan ere nien naiz behin ere izan oso Twittera, eta hor ere ironia pixka bat bada, ze justo hortik etorri baitzait lehenengo zaplastekoa, bino enaiz izan behin ere oso Twittera, eta ez ditut ere tweet gehiegi hor sartuak, eta seguruenera atzera eginez, berehala topatuko zuten, baina, kuriosoena bada, horrera, heldu arte, zer pasatu duten gainetik, ez? Ze beste tuit ditudanik nire kontuan, eta zer nolakoak, eta... Seguru aski bai. Segun eta zeinek irakurtzen duen eta zezentzutan, seguruenera badira okerragoak bai, edo kezkagarriagoak bai. Ez dugu titulatuko horrela, gero badakizu elkarrizketak igotzen ditugula gure webgunera, badira txio okerragoak, horrek pista. Karo, okerragoak, baina beti ere politikaz ari naiz, naiz ari eraso pertsonalaz, naiz ari bortizkerian defentzaz edo goraipamenaz, naiz horretaz ari politikaz ari naiz, eta politikaren horretan seguro gogorragoak ere badirela. Entzule gehienek jakinen dute, baina zer gerta ere azalduko dugu, zer gertatu den, kontua da, 2017ko urriaren 27an mugitu, abiadura handiko trenaren aurkako mugimenduko kideek Barzinari tartakada bat eman eta gero zuk izkiriatu zenuela Twitterren ole mugitu, Barzinari kanpaina gozatzen. Antza ironia ez da ulertzen, ez irratian, ez da Twitterren ere. Ez da ulertu, edo ez da ulertu nahi izan. Nere orduko kritika, nere aburuz garbi zegoen, ez omen dago hain argi, eta... Txio hori sakatuzkero gehiago azaltzen dira, eta beste horiek irakurrita argi dago ekintza horren kontra zinela. Eta hori bera ere bakarrik irakurrita, eta esklamaziorik ez dagoela ikusita, hor hiru puntu jarraian badaudela ikusita bukaeran, eta ezagutu eta pizka bat nor naizen eta nondik natorren, ez dugu astu behar ez nent horrelako mendutik baizik eta politikan aktibokin enbilela, eta kanpaina garaia zela, eta aurre kanpainan sartuak ginela bete-betean, ulertu daiteke zer nahi nuen esan, eta nahi nuena esan zen, hori, bera, egina ziotela mugituko hauek ekintza horren bidez kanpaina UPN-eri. Orain azalpen gehiago eman dituzu, gobernu bilkuraren ondoti, zure lehendabiziko agerraldian, gai honetaz galdetu zizutenean, esan zenuen premisa faltsua zela, eta ez zenuela azalpen gehiagorik emanen. Eta bai, ez nuen ustean eura bazenik ez tokia, eta ez momentua horni agertzen naiz eledun bezala, eta informazioa emateara gobernuak zer adostu duen, bere sesioan eta gobernuaren izenean hitz egitera. Eta gainera, horrekin konbentzitua nago, ez dago kasurik eta zenolako berri paperean eta beste zenbait edabidean titulatu zutela Maria Solanak uko egin dio edo zezko biribila eman dio azalpenak emateari. Beatriz Arnedok hango Diario de Navarrako kazetariak bitan egin zidan galdetu, eta orduan ez duzu azalpenik eman nahi ez, azalpena emana zegoen. Nere azalpena oinarrizkoena da, zer montatu duten honen inguruan, txio hoien inguruan, ez dagoela kasurik, ez dagoela pleitorik inondik ere, eta gezur batean oinarrituta zegoela, eta gezur horren gainean eraikitako mamua besterik etzela informazio hori guztia. Orduan horretan ez nuela sartu nahi, eta ez nuela momentuan zer gehiago gehitu nahi.
Guinnessekoekin esan nuen ere bai beste gauza bat, Juan Cruz, eta esan nion ere bai aurrez aurre hitz egiteko aukera izango nuela, zalantza hauek guztiak sortu edo sortarazitako pertsona hoiekin, eta bueno, jada egiteko aukera izan dut, eta aurrerantzean ere izanen dut aukera aurrez aurre azalpenak emateko, horrek esan edu, eta azalpenak eskatzeko, zesta bakarrik eman baizik eta eskatu, ez Navarra.comekin nik ez daukat zerritz egiterik. Navarra.comekin ez daukat zerritz egiterik. Edo nork ikus dezake... Hor galderak egin zizkizueten kazetariekin, Diario Navarrako kazetari horrekin, edo UPN-eko buruarekin. UPN-eko buruarekin aurrez aurre elkartu nintzen, bueno, parlamentura joan nintzelani nire azkenengo gauza batzuk jasotzera, eta horti pasatu nintzela, arekin elkartu nintzen, topo egin nuen aurrez aurre, eta aurrez aurre esan nion esan beharrekoak, izanen dut aukera ere bai aurrez aurre hitz egiteko beste parlamentariekin ere bai, izan ere Pepek edo Pepeko bozera maileak alegia Ana Beltranek eskatu baitu nire agerraldia. Eta horretan, bueno, hori, azalpen batzuk eman, baina beste batzuk eskatuko ditut ere bainik. Bota dituztenen kontura eta esandakoen kontura. Bai. Datorkizunaren iragarle izan daiteke polemika hau? Seguro aski, bueno, orain arte ikusi dugunaren adierazle da ere bai, hildo berberetik jarraitzen dutela argi usten du, zein den beraien kezka agerian jartzen du, eta zein beraien diskursoa eta gaitasuna azken batez, ez dakit ez digute momentuan, odo momentura arte, orain arte ez digute erakutsi, oposizioa bezala bestelako diskurso bat egiteko gai direnik. Eta orduan ikusi dugun gauza bakarra izan da beti diskurso hau, moldatua, orain ere txioak dira, bino zein dene horren funtsa eta mamia, edo baduen edo ez duen hori beste debate bada, baina non oinarritzen dituzten beraien kritikak eta zernolako norabidearekin. Eta hortan aldaketarik ez da egon bat ere, ez dakit ez dut uste gehiegi aldatuko denik aurrerantzean. Gutz dezagun polemika gibelean. Esaten aldugu Ana Oiok eledun kargua utzi duela eta Maria Solanak hartu duela, beste modu batean ere formulatzen alda. Teknikari batek utzi du eledun postua eta politikari batek hartu du. Zer iruditzen formulazio hori? Bueno, formulazioa berez literalki egia borobila da. Ana Oio etzen politikatik etortzen zen pertsona bat, mundu akademikoan zebilen, kazetari lanatan, baino oso esparru ezberdinean, eta bere ezagutza mordoarekin, eta baditu, bueno, pues, bere aldeko puntu asko, eta dagoen lanean egoteko, pues, egokia izan daitekela argia adierazi du, eta argi utzi du. Baino egia da politika munduatik atzebilela, eta etzetorrela politika mundutik, eta politikan gaude sartuak bete-betean, eta debate politikoak akaso eskatzen du bestelako erantzun bat inoiz. Nola nahi ere, hasieran gobernua eratu zelarik, bazirudien politikaria izatea zama bat zela, hor gobernuan egoteko? Eta bazen, ziurrenera horrelako erabakirik ez genuen hartzen ahal duela urtebete. Ez nere buruari dagokionez, beste inorrenari zegokionez. Momentuan nik uste dut hautatu zen formula baliogarria zela eta baliogarria izan dela, hala erakutsi izan da urte osoan zehar, eta aurrekoan aipatzen genuen ez dugu ahaztu behar, pasatu dugula oso urte zaila, politikoki oso komplikatua, non bizi izan dugun bi hauteskunde gogor, generalak izan dira biak eta estatuari begira zer nolako jarrera defendatu dugun bakoitzak, ari naiz orain kuatripartituaz. Bueno, pues lauak ere bai aurkeztu gara bakoitza bere bidetik, eta, bueno, pues hori egun esan dezakegu horrek ez diola minik egin gobernuari. Akaso horregatik, gobernua ez delako inorrena, ez delako lauona, ez delako alderdiek osatutako edo koalizioek kaso honetan osatutako gobernu bat. Nik uste dut horrek, bueno, albidetu izan duela urte lasaiago bat gobernuarentzako eta lan egiten jarraitzeko interferentzia hoiek gabe. Osea, formula ona berez, eta ikusita zer nolako urtea bizi dugun, are egokiagoa. Aldaketaren aldeko lau indarren artean batzuek bazioten, ez da, eledunak profil politikoagoa euki behartzuela, baina gauza bada hori esatea eta beste bat onartzea lau indar horiek sostengatzen duten gobernuaren eleduna
alderdi politiko jakin bateko kidea dela, zure kasuan EAJ-ko kidea zarela. Zer diote horren inguruan, aldaketaren aldeko lau indarrek, publikoki ez dugu kritikarik entzun? Eta pertsonalki eta pribatuan zoriondu naute eta konpartitu dugu, bueno, pues, aurrerantzean denona. Horretan denek agertu didate beraien babesa eta honezpena agertu dute bai publikoki eta bai pribatuan. Ez dugu ahaztu behar zer nolako lanatik gatozen. Lan handia egin dugu lau indarrok batera pasa den urtean, eta ni beraiekin egon naiz lanean, tokatu izan zait izatea beraien bozera maile ere bai, gai askotan, ala jorratu baitugu, eta zenbaitetan hori bera, pues aurreko presupuestoetan aurrekontuen debatean, pues neri egokitu zitzaidan esaterako hezkuntzan lau indarron ahotsa izatea eta defendatzea lagun jarrera. Eta horrelako beste adibide asko egon dira eta beraiek argi dute, bueno, pues, gaitasuna badudala, erakutsia hortarako, ez, gain naizela defendatzeko denon interesa, ez norberana eta ez kasu honetan nirea eta are gutxiago nere siglarena, ez da. Horrekin lasai daude, horrekin ni ere bai lasai nago. Inoiz ez baitut egin eta ez dut uste egingo dudanik aurrerantzean ere. Enago hemen partidismoa egiteko. Kanpora begirako eleduna izanen zara, Nafarroko gobernuaren lan bileren ondoko agerraldi horietan, baina barrura begira ere komunikazio lanak eginen dituzu, hain zuzen ere aldaketaren aldeko lau indar horiekin, parlamentuarekin oroar. Horrek esan nahi du, hor gabeziakoa zirela? Jakina. Zer egin da gaizki? Zer ez den egin igual. Uste dut gaizki egin baino arazoa da zenbaitetan ez dela jorratu behar bezain beste harremana. Ez dela landu behar bezain beste informazio jarioa. Ez bakarrik seguru aski kuatripartituarekin, oroar parlamentuarekin eta gainontzeko beste indarrikiko harremana ere eskasa izan da, edo zenbaitetan ez da harremanik egon bat ere ez. Eta uste dugu harremana, behintzat harremana egin behar dela landu edo behintzat abiatu. Gero beste parteak ere erabakiko du zenbateraino nahi duen gurekin harremandu edo ikusiko dugu elkarrizketa horrek zenbaterako ematen duen. Baina bereziki kuatripartituarekin, lau indarrekin hoiek baitira. Azken batez, gobernu honen oinarria den akordio programatikoaren egile eta pentsatzaileak, hoiekin behar dugu harreman estuagoa izan. Beraiek jarri baitzuten oinarri horretan agertzen den guztia, zeintzu jakin batekin eta asmo jakin batekin, eta askotan gelditu izan gara testuan zer jartzen duen hartuta bai, baina asmoa egin zaigu bidetik galdu zenbaitetan. Eta importantea da hori ez galtzea. Ze azkenean akordioak badu literaltasun bat, baino badu arima bat ere bai. Eta arima hori zaintze, indartze eta garatze aldera uste dut egin behar dela harreman sakonago bat landu eta albidetu kuatripartituarekin bereziki. Eta lau indar horien artean, EH Bildu hasieratik zioen koalizio gobernua nahi zuela, orain aldugutik ere esaten ari dira, akaso gobernuan sartu nahi dutela, norabide horretan aldaketarik ikusiko aldugu? Ez dakit, aldaketak egon dira, urte bete pasada eta aldaketak egon dira, ez bakarrik neri dagokidanez, edo eledunari dagokionez. Usue Barkos lehendakariak utzea zukuina sartzen, Fabrez. Usue Barkos lehendakariak mikrofono hauen aitzinean iragarri zuen primizia moduan, kontseilaririk ukitu gabe, horre aldaketak egin zituztela gobernuan, eta izan dira batzu, baina nik nioenea, EH Bildu sartuko den gobernuan, aldugu sartuko den gobernuan, zuzenean. Principios, ez du gure aurrean behintzat, horrelako asmo argirik ez dute jarri mai gainean, Ez dago proposamen jakin bat eta finko bat, eta ez, bai, berriz ere eztabaidan sartu den gaia bada, eta berplanteatzeko eta hausnarketa egiteko eskatu zaio gobernuari horren inguruan, sotelitzatekeen egokiago bestelako formula bat, baina esan dizudan bezala, momentuan ez da kontemplatzen bestelako formularik. Igual beste modu bateko elkarlana bat, bai, aipatu dudan bezala, harreman argiago, zuzenago, eta eraginkorrago baten bide, seguru aski bai. Eta hor, badute zer esan, eta badute nola parte hartu gobernu honetan.
eta gobernuaren birmoldaketa amaitu da, erran nahi baita, hor, bueno, zure kasuan, eledun postuan aldaketa izan da. Hezkuntzan ere ikusi dugu nola aldatu dituzten zuzendari nagusiak. Ez dakit, osasun departamentuan konparaziora izanen alda, jite horretako aldaketa. Bai, egunen da, bai. Beste martxa batean, departamentu bakoitzak ginen du bere martxan, baino ikusiko ditugu hemendik gutxira beste aldaketa batzuk. Ingurumen eta toki administrazioko departamentuan batzuk ere bai, eta osasunean, desde logo bai egonen dira, eta ez bakarrik orain momentukoak, baizik eta aurrerantzean ere iragarri dituzte beste batzuk. Eta ez da bakarrik pertsonai dagokionez, baizik eta estrukturari berari eta organigramari ere buelta bat eman diotela, eta zenbait kasutan ikusiko ditugu bestelako aldaketak ere bai, berrantolaketari dagokionez bai. Aurrekoan ginekologiako zerbitzu burua entzun genuen esaten, akaso abortoa egiterik etzegoela, hori zer da komunikazioa katx bat edo bestelako zerbait? Ez hori da, hau egiten dela pertsonakin, eta hau gerta daitekela. Eta seguru aski, birmoldaketa horretan, eta ikusiko da zein den egokienen egiteko zelanak, eta horretan ari dira ere bai. Hau da, Ricardo Ezkurrak eutxiko dio karguari? Ikusiko dugunik ez dute esan momentu honetan zer gertatuko den, baino desde luego horri buelta bat eman diote eta ematen ari dira, eta pentsatzen dut emaitza berehala jakinen dugula, ezagutuko dugula bai. Barrura begirari gara, baina kanpora begira egindako lanaz ere hitz egin beharko dugu. Eledun berria, biztan denez aldaketa eginda komunikazioa hobetzeko, zer eginda gaizki orain arte? Ez da berriz ere esaten dizute, ez da inbeste zer egin den gaizki baizik eta zer ez den egin. Uste dugu egin behar dela indartu, batetik zuk aipatu duzu, beste indarrekiko harreman hori, egin behar dela zaindu gehiago, eta arindu, eta moldatu, baina bada parte importante bat landu behar dena, orain arte ez dena landu, edo ez duten asmatu nola landu, edo nola ere ez da egin, eta bada gobernua eta iritzi publikoan arteko harremana hori, landu egin behar dela ere bai. Jendearekiko harremana, hiritargoarekiko, herritarron ganako zer informazioa ematen dugun, nolako harremana duen gobernu honek herritarrekin, hori ere importantea da oso. Eta uste dute etzela egiten ari behartzen neurrian eta behartzen moduan. Baina konparaziora, kritika asko jaso ditu gobernuak, hezkuntzan, lan eskaintza publikoan egindako kudeak eta komunikatiboarengatik kritika horiekin bat zatoz? Bai, era bat, momentuan ere oso kritikoa agertu nintzen ni, hemen mai honetan bertan, nire kritika, nire aserrea eta nire amorrua agertu nuen. Eledun moduan saiatuko naiz horiek egiten. Eske pentsatzen dut gauza gezkirela egiten al. Hor ez da komunikazio arazo bat egontzena. Ez da komunikazio arazo bat. Hor arazoa izan zen, kudeaketa nolakoa izan zen. Eta igual komunikazio falta beste maila batzuetan. Eta kaso departamentuak, ziola heldu hasiera bateko jarrera argi bati. Eta jarrera horri heldu genionok, hor gelditu ginen bidean pixka batean bakarrik. Principios, informe tekniko eta datu tekniko guztiek zioten zuzena zela egindako proposamena. Baino agerikoa denez, mundu guztia badakienez, politikoki bazituen bere arazoak. Eta arazo horiek ez genuen asmatu nola kudeatu. Gobernuak ez zuen asmatu. Eta hor gailendu ziren arazo politiko horiek irizpide teknikoen aurrean. Eta gailendu zen jarrera politiko oso jakin bat. Etzena konpartituena. Baina hor, legealdi hasieratik, edo legealdi hasi aurretik ere, ikusten zen eskuin politiko eta mediatikoak euskararen inposizioaren mamua astindu nahi izanen zuela. Eta aurre hartzen. Bai, arazoa horretan etzen izan hainbeste oposizioa baizik eta kuatripartituaren baitan dauden beste indar batzuk. Eta hoien babesa bai behar dugu, eta hoien oneritzia ere bai, baina, klaro, hoien kontrako jarrera baldin badugu, eta horrek egin behar badu informe teknikoak eta gobernuaren borondate bat eta gertutako nahi bat bertan bera utzi,
nik uste dut hori beste modu batera neurtu behar duela. Eta nola ematen zaio buelta, horri guziari? Seguruenera, hor arazoa izan zen, informazio akatz bat egon zela, informazio traslado edo transmisio horretan. Izan ere, kuatripartitoko indarrok jaso genuen horren berri prentsatik. Eta hori salatu genuen denok. Baita guk ere, denok salatu genuen, eta hori ez da formula. Hori ez da formula. Eta seguruenera hori aldez aurretik jakinarazita, gobernuak berak ere jakin zezan zein zen kuatripartitoko zenbait indarren jarrera, eta horri aurre egiten, saiatzen altzen, baina denboran eta, komunikabidetara salto eman aurretik, sindikatuen mailara eraman aurretik, eta aldez aurretik, lan hori egin beharra zuen. Eta horretan bai egin zen akatza hundia. Baina orain beste alorretako lan eskaintza publikoak iritsiko dira, eta horiekin loturik, hizkuntz profilak, badakigu lau indarren artean, jarrera kontrajarriak izan badirela, hori nola konpontzen da? Hitz egiten, aldez aurretik hitz egiten. Eta ez dugu zertan ahaztu behar, azkenean, gobernuak baduela zenbait kasutan, adibidez honetan, erabakia hartzeko gaitasuna. Eta nik ala esan nuen orduko horretan. Hitz egin behar da aldez aurretik. Eman behar zaie azalpena eta esan zein den asmoa eta zertan oinarritzen den. Eta hori guztia eztabaidatuta ez badago adostasunik, ze ez du zertan denetan adostasunik egon behar, baina behintzat, denok jakin dezagun zein den egoera eta zein bakoitzaren jarrera. Hortik aurrera, zenbait kasutan badira gauzak gobernuak berak erabaki behar dituena. Eta egiten aldela aurrera zenbait erabakiekin, eta parean, batera, saiatuko beharko dugu lantzen ere bai, kontrako jarrera hoien aurreko, egoera. Orduan, ez dakit... Bai, erantzun diazu, gutxi gora bera. Bai, nik uste dut argi erantzun dudala, baina, akaso, gero esaten didate, sutilegi eta banaizela eta etzai dela ulertu duela. Lehen esan duzu, gobernuak ez duela asmatu behar bezala bere mezuak gizarteratzen. Nik pixka tarago joaren naiz, eta esanen dizut, neuste arroan arazoa dela, ez duela osatu errelato bat, ez da? Aldaketaren gobernuak egin duena lanaren errelatorik ez dagoela, eta jakina ez dagoenez ez dela gizarteratu. Bat zatoz kritika horrekin? Erabat, ez dugu egin, eta ez da egin behar dugunik. Aurrekoan esaten nuen, ez dut uste errelatoa aldez aurretik idatzi behar denik eta gero eskaini, baizik eta errelatoa denon artean idatzi behar dugula. Bereziki lau indarroien artean eta gobernuarekin batera egin behar diogula forma eman aldaketaren errelato honi. Eta errelatoa idatziko da egunez egun, ezin dugu aldez aurretik idatzi. Badago, hasierako abia puntu nahiko majo bat dela akordio programatikoa, baino ez edukietan. Uste dut ez diogula behar bezalako garrantzia eman akordioari berari. Akordioak duen balioari, akordioak adierazten duenari, eta adierazten duena da, egun badagoela gehiengo parlamentario bat, hau da, gehiengo sozial bat ere bai, ze uste dut indarroiek parlamentuan adierazten dutena dela gehiengo sozial bat badagoela aldaketaren aldekoa. Eta gai direla, adostasunetara llegatzeko. Eta hori da, edo bada niretzako abia puntu nagusia, hor jarrita dagoen guztiari heltzeko eta nahi duguna lortzeko. Eta gai bagara aurrera egiten batera, eta idazten batera errelatu hori lortuko dugu nahi duguna. Proposatutako guztia. Legealdiko bigarren urtean gaude, askok diote neurririk ausartenak haintzuzen ere bigarren urte horretan hartzen direla. Hala izanen alda, aldaketaren gobernuaren kasuan. Bai, asmoa behintzat hori da. Hori da asmoa, hartzea neurria ausartak, eta batzuk ja hartu izan dira lehenengo urtean, zemen, zer egin den gaizki, eta kaso arazoa. Lehen urtearen errelatoa.
Bizu, lehenengo urtea oso urte zaila izan da. Zebazen ailegatzea, toki guztietan bezala lehenengo egunak eta hasierak oso komplikatuak dira. Ailegatzea, sartzea, bueno, pues 20 urtez oso modu konkretuan lanean egiten aritu den administrazio batean, hau da modu konkretua da UPN-ren estiloa, jakina, ezaguna eta denok buruan duguna, ez? Horri buelta ematea eta aurretan sartzea oso zaila da. Hori izan da bat, ailegatzea eta horri aurre egitea. Aurre egitea ere egoera ekonomiko, bueno, ez oso aldeko bati. Aurre egitea aldez aurretik baziren urgentzia eta emergentzia guztiei. Eta, klaro, eltzekin gobernura lehendabizi eman behar izan zaio horri irten bidea, eta ezin izan diogu heldu, bueno, pues, garatzeke eta aurrera eramateke genituen beste politika askori. Batera, eginda lana, gehiago departamentu batzuetan, beste batzuetan baino, eta aurreratu dira gauza asko orain abiatu alizateko politika jakin batzuk. Bino aldez aurretik behar zen lana egin. Planak egin behar ziren, ikusi nola zeuden gauzak, aldez aurretik lotu gabe eta itzi gabe eta baziren arazo horiek konpondu, eta bai, nik uste orain badela garaia egiteko urte bat izan da, gauza asko egin dira, eta gutxi kontatu. Uste dut aurtengoan gauzak egin bai, baina batez ere kontatzeko urtea behar duela izan. Oso segundu gutxi geratzen zaizkigu, zer egin behar duzu aurten? Hola, lehentasunezkoa, ez? Segundu gutxi geratzeak abantaia ematen dizu. Segundu gutxian, lehentasun nagusiak zeintzu dira aurten? Pues lehentasunak dira politika sozialak beste behin eta indarra jarriko dugu hezkuntzan argiago uzten zein den nahi dugun hezkuntza publikoaren eredu argia. Osasunean, osasun unibertsalan aurrera egin eta kopagoa bezalako kontuak edota listas de espera eta hoiek guztiak horri aurre egin eta buelta eman alden neurrian. Eta onaino titularrak, izan ere gai gainean dauzkagu goizeko 10 eta albiste emankizuna Euskadi Irratian. Ongiza Maria Solana, estimatua. Aio.